Guen Bertsotan proiektua Euskal Herriko Bertsozale Elkarteak eta Gipuzkoako herrialdean Gipuzkoako Bertsozale Elkarteak hezkuntza arautuan bertsolaritza lantzeko daukan proiektu bada eta Legazpin Aztegi ikastolako 5. eta 6. mailakoek eta Domingo Agirren aurten estrenekoz 5. mailakoek parte hartzen dute bertan. Urte guztian zehar, 2 astean behin neurekin eta asterokotasunean beren irakasleen laguntzarekin bertsolaritza lantzen aritu dira eta gaur besterik gabe emanalditxo bat eskainiko dute. Gaurkoa ez dalako ez da gutxiago urte guztian egindako lanaren erakusgarri, gaurkoa emanaldi bat izango da. Urte guztian egin duten lana, uste dut hori eskertzeko eta zoriontzeko modu bakarra duela eta txalo zaparrada bat eskaintzea dela. Orduan, nik uste dut merezitela. Dira, aipatu ditut irakasleak, aipatu dut nola 2 astean behin nik joaten nirekin batera lantzen duten bertsolaritza, elkarteko langileen izan aldetik. Baina, tarteko aste horretan, irakasleak egiten duten lana, goraipatu beharrekoa, eskertzekoa eta zoriontzekoa da. Eta horrekin batera baita, Legazpiko udalaren laguntza eta babesa, bere laguntzarik gabe ezinezkoa izango litzakelako proiektu hau Legazpin aurrera eramatea. Beraz, beretzako eskerrekan beruenak eta txalo zaparra. Osoko, zorionak, nik behezkeman zitizten hasieran honeko horrezten gautza euki zezaretenik, baina bere barruak askatzen da sartu ziren eta posten. Maleta
Ez oso aspaldia mutil bat zegoen, urteak ospatu nahi ahalik ondoren, opariren bat edo bi jaso zituen, berunez betetako hainbat soldaduen, denen artean batek hanka falta zuen. Leihotik erori zen soldadu gaixoa, ondorioz penatan geratu mentxoa, ta ez zen bukatu bere arazoa. Jakin nahi baduzue ondoren jasoa, guk kontatuko dugu historia osoa. Segitu handi hautso, gerturatu zaizkit, ta ideia honik ez dutela badakit. Bidaliko natera, gabiltza esaten, paperez egindako itxasontzi batez. Kanupa bota zuten uraren gainera, soldadutxoa joan zen uro lanbera. Itxasora iritsi zen soldadutxoa, eta gero arainan jan zuen gaixoa. Bere lanak egiten zen arrantzalea, eta amuak eman zion seinalea. Ez dakiten bale